Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Miren eta txalugara, mirenek zautzen gaitu zuen, bi mediko euskaldun, ibili gara urtebete luzez Latinoamerikan, herrialde desberdinetako herri mugimenduekin elkarlanean. Eta, horren arira, hitzaldi hau prestatu dugu. Egin doguz bi atal, alde batetik lehenengo kontzeptu batzuk problematizatuko ditugu, eta gero bila, gure esperientzia internazionalista apur bat bila azalduko dugu. Egia da, hitzaldi oso luzea izateko, gauza batzuk agian azalean gelditzen dira, ez? Baina, gero edozein galdera edo, egongo da hortarako espazio bat ere. Lehenengo eta bin, guk nahi gendun baitzen guk zelan ulertzen dugun osasuna, ez? Edo zelan izan beharko zan guretzako osasuna. Alde batetik, osasun hegemonikoa edo nagusia bereiztu dugu, ez? Eta bestetik, osasun askatzailea. Osasun hegemonikoak azkenean, osasuna eta gaixotasuna prozesu beraren parte bezala ulertu beharrean banatuta agertzen da, ez? Osasuna eta gaixotasuna. Hori alde batetik, gero ere osasun nagusia baztertzailea da. Azteko mundu mailan jende askok ez dauka osasun arreta ziurtatuta. Eta gainera baita dominatzaileen parametro estandarretan mugitzen da. Eta askotan orduan klase, genero, sexu, arraza, kulturaren barruan ere hizkuntza horrekiko diskriminazioa jasanez, ez? Izan beharrean unibertsala, justizia sozialduna, duina. Gero beste gauza bat ere askotan ikusten duguna da ez dela gaixotasun askoren jatorri azkenean sozioekonomikoa dela, ez? Eta osasun hegemonikoa ez dela horretan zentratzen. Orduan gaixotasunari alternatiba, egiten duena da diagnostiko eta tratamendu batean zentratu, gaixotasunaren jatorri sozioekonomikoan zentratu beharrean, nun horrek erantzun struktural bat behar duen. Gero baita merkantilista da, osasun nagusia, azkenean industria kimiko farmazeutikoaren menpe dago, ez? Eta honekin ere erlazionatuta azkenean defendatzen den edo balio duen osasun bakarra, osasun hegemoniko bakarra da, osasun zientifikoa dana, ez? Zientzian oinarritzen dena, eta askotan estudio zientifiko guztiak industria farmazeutikoak finantziatzen dute, ez? Eta orduan horre sesgo bat badago, ez? Eta herria euren menpe gelditzen da, ez? Eta, gero baita ere izan beharrean jakintza sozializatu eta herri desberdinetan transmititzen den osasuna hori defendatu eta babestu eta indartu, ez? Hori egin beharrean kontrako egiten da, ez? Eta, azkenik ere, esaten dugu, medikalizazioaren aldekoa dela, hau da. Azkenean, gaixotasuna erantzun mediko bat behar duen gaixotasun individual bezala ulertzen da, ez? Ulertu beharrean, askotan, gaixotasun kolektibo edo gizarte gaixotasun bezala nun erantzun politiko bat behar dan, ez? Eta horrek eskatzen du, errotik, sistemaren aldaketa bat, ez? Orduan guk uste dugu osasuna askatzailea izan behar dela, azkenean badala instrumentu bat ere transformazio sozialerako eta herria izan behar dela osasunaren burujabetza daukana, ez? Eta izenburuak txibatzen duen moduan, bigarren problematizatu nahi genuen bigarren kontzeptua edo, elkartasun internazionala da, edo guretzako internazionalismoa izan barko zena, sinonimoak izan barko liratekenak, baina uste du gaur egun ez direnak, ez? Gaur egun internazionalismo hitzak hainbat definizio topatu daitezke, ez? Baina horregatik gurea definitu dugu, ez? Guretzako internazionalismoa zapaldu guztien askapena helburu duten herri ezberdinetako antolakunde politikoen arteko elkartasun mugimendua da. Orduan, hurrengo galdera, zein litzateke, kooperazio internazional oro internazionalismoa da, guretzat argi dago ezetz. Izan ere, askotan, kooperazio internazional hegemoniko ere deitu duguna, ez? Bertan dauden erakunde asko, euren burua neutraltzat, bakezaletzat, diskurso askotan ekidistantetzat edo ekidistantziaren kontzeptua erabiltzen dute, zapaltzaien eta zapalduen artean, eta gure ustetan
bizigaren sistema hau ez da ez neutrala, ez bakezalea, eta ere gutxiago ez dago ekidistantziarik zapaltzaien eta zapalduen artean. Horregatik esaten dugu euren burua, neutraltasuna edo bake soziala defendatzen duten antolakunde horiek, zapaltzaien bakea besterik ez dutela defendatzen. Orduan guk horren aurrean posizionamendu politiko baten beharra aldarrikatzen dugu. Gure kasuan antiimperialista, feminista, antiarrazista eta militantzia kolektiboan oinarritzen dena. Horrek ez du esan nahi, gobernuz kanpoko erakunde guztiak kritikatzen ditugunik, izan ere egon badaude eta gu ere elkarlanean ibili gara, ibilbide guztiontan zehar, printzipio internazionalistak oinarrian dituzten gobernuz kanpoko erakundeekin. Hildo beretik, esan dezakegu askotan, kooperazio internazional hegemonikoan esartzen direne proiektuak edo noranzko bakarrekoak direla, askotan modu vertikal batean, iparralde globaletik hegoalde globalera, askotan hegoaldeko herriko errealitate hori guztiz ezagutu gabe. Era berean baliabide ugarien aukera onartzen da subentzio bitartez eta horrek azkenean zer sortu dezake. Proiektu hori joan den herri horretan, gerora baliabide horiek guztiak desagertzen direnean edo eramaten dituztenean urte hortan proiektua ez delako onartu edo dena delakoa, azkenean menpekotasun bat, ez? Eta muturreraino eraman da, inkluso ordezkapen bat. Eta, horren adibide daukagu, osasunaren arloan, ez? Zelan tarteka osasuna modu paternalista batetik, ez? Egiten den, eta edo modu asistentzialista batean ere bai. Eta guk horren aurrean, alde biko noranzkoa daukan harreman bat aldarrikatzen dugu, horizontala dena, beti ere errealitatetik bertatik, nolabait eskatua izan dena, edo horizontalidade batetik, naiz eta baliabideak askotan urriak izan, printzipioak sendoak dituena. Azkenean buru jabetza defendatzen duena eta antolakundeen sendotze batera eramango duena. Horregatik esan dezakegu internazionalismoa eraldaketa baterako, iraultza baterako tresna bezala ulertzen dugula, eta ez sistemari mesede egin aldion beste kooperazio internazional hegemoniko deitu diogun hori, ez da. Eta gero azkenik, azkenengo lan kontzeptua hezkuntza, ez? Ibilik garelako gu komunidadekin osasun kapazitazioetan, ez? Eta, hezkuntzaren inguruan hitz egiterakoan apur bat, Paulo Freireren Pedagogia del Oprimido liburuan oinarritu gara, berak bi hezkuntza bereizten ditu, alde batetik hezkuntza bankarioa edo hezkuntza hegemonikoa dana, eta bestetik herri hezkuntza. Hezkuntza bankarioan azkenean, hezitzaileak hartzailearengan ideiak metatzen ditu, baina birplanteatu gabe ideia horiek nondi datozen, zertarako dauden eta nora doazen, ez? Inongo kontzientzia kritikorik gabe. Azkenean, pertsonak sistemaren beharretara moldatuz, ez? Horregatik esaten dugu disiplinatzailea dela. Izan beharrean askatzailea hau da. Azkenean, sistema pertsonen errealitatera moldatu beharrean. Gero baita ere askotan, hezkuntza bankarioa mesfidantzan oinarritzen da, eta horrela ere botere harreman bat dago, ez? Autoritarismo bat. Eta herri hezkuntza konfiantzan oinarritzen da, herriarekiko elkarlanean, eta azkenean horrek batasun bat sortzen du. Azkenik hezkuntza bankarioan, eta nik uste dut klasean denok bizi dugun gauza bat izan dela, balio hegemonikoak esartzen dizkigute, ez? Hau da, inbazio kultural bat dago, horregatik esaten dugu inposatzailea dela, eta guk uste dugu herri hezkuntza izan beharko lukela askatzailea, eta ere beste tresna bat transformazio sozialerako, ez? Horregatik iraultzailea ere izan beharko lukela. Eta, behin hau ja honetaz hitz egin da, probat jasiko gara gure esperientzia internazionalista saltzen. Hori da, ja nolait txapa teorikoa bukatu da, ez? Eta orain hasiko gara apur bat, zer egin dugun guk, ez? Gure lehendabiziko elkarlana Mexikon izan zen, Chiapasen zehazki, hemen zaudeten guztiok ezagutzen duzue non dagoen, baina ez hortxe irudia, ez? Mapan gorriz markatuta dagoen
Mexiko hegoaldeko estatua da Chiapas, Erta Amerikarekin mugan, Guatemalarekin zehazki, horrek dituen implikazio guztiekin, ez? Alde batetik Hego Amerika eta Erta Amerika osotik iparralderantza doan migrazioaren parte handiena hortik pasatzen da, eta migrazio hortaz aparte ere, bada ruta komertzial oso importante bat ere iparraldera bidean, merkantzia legal eta ilegaletarako. Horregatik bertan ematen den narko kartelen arteko talka, lurralde kontrolaren lurraldaren gaineko kontrola esartzeko asmoz, ezta. Ekintza internazionalista oro bezala, errealidadera joan baino lehen, bertan hemen Euskal Herrian formakuntza tailer batzuk egin genituen, gure kasuan Chiapasekin antolakundearekin egin genituen, baina gero ere aipatzea Lumaltik herriak antolakundea, han Chiapasen euren babesa izan genuelako. Eta gure elkarlana Chiapasen, bi fasetan edo banatu dugu, alde batetik ospitale komunitario batean egin genuena, eta bestetik komunitate antolatuetan. Bai komunitate zapatistetan eta bai Kongreso Nazional Indigenaren komunitateetan. Orduan, mugimendu zapatistaren inguruan ibiliko garenez, sarrera moduko bat ere egin dugu, antolakunde edo mugimendu honen inguruan, Chiapasen esartzen da, Chiapas esan dezakegu, Chiapasen gehienak, edo Chiapasen gehiengoa jatorrizko herriak direla, historikoki zapalduak izan direnak, eta lurretik bizi izan direnak, gehienak nekazariak dira. Mexiko osoan, Chiapasen ere bereziki, lur komunalaren figura existitzen da oraindik, bere garaian are gehiago, han ejido deitzen dena, ez? Baina zer gertatu zen, 80ko hamarkadetako gobernu neoliberalekin, kasuan 1982an Salinas presidentea zegoen, eta erreforma bat onartu zuen lur horiek privatizatu ahal izateko. Orduan, horrekin eta 1984ko urtarrilaren batean onarturikoa eta esarriko zen Tratado de Libre Comercio zeritzona estatu batuekin eta Kanadarekin, hori guztia dela eta horren kontra egiteko nolabait, 1984ko urtarrilaren batean ere zapatistak matxinatu ziren, altxatu ziren. Horrekin zer lortu zuten, lursail hektarea asko errekuperatzea, eta gero ere beste apunte txiki bat esatea, Ejército Zapatista de Liberación Nacionalean nolabait hiru erro edo daudela sustraituta, alde batetik indigenen borroka historikoa, gero ere esatea berez jatorri marxista dun gerrilla baten eszizioa direla, eta hirugarren sustrai bezala askapenaren teologia ere barne hartzen dutela, ez? Gero ere, hemen ere holan modu orokor batean, zapatisten aldarrikapen nagusiak edo, aldarrikapen asko dituzte, baina, bintzat, garrantzitsuenak, iruditu zaizkigunak, jarri ditugu. Bere garaian oso famatuak izan ziren, 7 printzipio horiek, beko irudian ikusten direnak. Gero ere, aipatzean, autonomiaren kontzeptuari eta ere, enfasia handia jartzen diotela, oso landuta dutela, hainbat arlotan, bai autoritate mailan, osasun mailan ikusiko dugunez geroago, heziketa mailan, justizia mailan, eta gero, beste, eta azken aldian, komunikatuetan eta indarra handia jartzen diote ere, jabegoaren edo horren problematizazioari, eta horregatik aldarrikatzen dute, jabegorik ez egotea, dena izatea kolektiboa, dena izatea komuna. Eta beste aldarrikapen batzuen artean, urteetan zehar adierazi izan dituztenak, azkenean antolakunde zibila militarrari nolabait gaientzea, naiz eta oraindik ez dituzten armak entregatuko, gero ere borroka internazionalizatzea, azkenean ez ematea bakarrik maila lokalean, kultura, artea eta barrak sustatzea ere badaude eure aldarrikapenen artean, ez? Orduan, orain guk egindakoa, ez? Lehendabiziko fase batean, Altamirano deitzen den
herri bateko ospitale komunitarioan egon ginen. Ospitale komunitarioa hau historikoki zapatistekin oso lotuta egon da, naiz eta gaur egun apur bat, errealitatea aldatu den. Hasiera batean bertako medikuek eskatuta, Mirenek lortu zuen Osakidetzak endoskopio batzuk ematea, eta orduan hasierako intentzioa zen, eurek eskatuta, hango medikuak endoskopian trebatzea. Eta gerora, hirugarren irudia jarri dugu hor, bertan dagoelako kanales, ibilbide luzeko mediku internazionalista bat, eta berarekin asko ikasi duguna, ez? Gero ere ondorio bezala, aipatu nahi genuen, Altamirano bezalako herri batean, estatuaren utzikeria nagusi dela, ez? Eta horren isla dira, bertakoen, jendearen zaurgarritasuna, ez? Guk ikusi genuen zelan, ospitalera etortzen ziren pazienteak euren gaixotasunak oso aurreratuta zeuden, ez? Eta horrekin batera, estatuaren utzikeria horrekin batera, hor geratzen den utxune hori ere, azkenean eragiten duena da oso erreza izatean narkoarentzako bertan sartzen. Bigarren ondorio bezala ere, esan bezala ospitalea historikoki zapatistekin oso lotuta egon da, baina urteak pasala gauzak aldatzen joan dira. Eta hor lehen problematizatu izan dugun, gobernuz kanpoko erakundeak ez baude oso politizatuta, euki dezaketen arriskua, ez? Kudeaketa aldaketa bat eman zen, horrekin batera ideologia aldaketa bat, eta azkenean, esan dezakegu ikuspegi komunitarioa zena, ekonomiko, ez? Bilakatu dela. Eta orain komunitatetan egiten genuena, holan modu generiko batean, osasun sustatzaileen trebakuntzak deitu diegu. Hemen ikusten da klinika autonomo bat, zapatistena, zapatistek aspalditik osasun autonomoa landu izan dutelako, eta horren barruan dago osasun sustatzailearen edo promotorearen figura. Zer da figura hau? Zapatista bat, ez, komunitateetan antolatuta dagoen pertsona bat, komunitatearen osasunaz enkargatzen dena. Lehen esan bezala, komunitate zapatistetaz aparte ere, Kongreso Nazional Indigenaren komunitateetan egon ginen, eta hor komunitate batzuetan ez dago figura hau. Horregatik figura hau esartzeko, esartzean nahi zuten nolabait, ez? Eta hor azkenean insistitzen ari garena, ez? Figura hori esartzerako garaian, asko garrantzitsuagoa dela, kontzientzia eta antolakuntza maila, pertsonarena, bere ezagutza mailak baino. Hori ere kontuan hartu behar dela. Orduan, lehen aipatu bezala, herri hezkuntzan oinarriturik egiten saiatu ginen behintzat, trebakuntza hauek, lehen fase batean elkar ezagutzen genuen, konfiantza harremanak esartzen ziren, eta gero elkarrizketa bidez, euren identifikatzen zituzten arazoak azaleratuz, zijoa zen. Orduan, orokorrean, kezka nagusina normalean izaten zen, komunitatetan egoten ziren gaixotasun ohikoenak, eta horiek apur bat dinamika batzuekin landuz, eta azkenean, zera azaleratzen zen. Gaixotasun ohikoenak oso lotuta zeudela determinante sozioekonomikoekin. Eta horregatik, horren ondorio bat, guretzako nahiko potentea, determinante sozioekonomikoen esan nahi dugu, uredangarri faltarekin, elikadura txar batekin, etxe bizitza ez egoki batekin, ez? Eta azkenean, ondorio hortara heltzea, asko indartzen zuen antolatzearen behar hori, eta zelan determinante sozioekonomikoiek aldatuta osasuna, ez? Osasuna bera ere aldatu daitekeen, ez? Eta hori izan zen nolabait modu laburtu edo zain laburtu batean, Mexikon egindakoa, ez? Gero hortik Kolonbiara joan ginen, Kolonbian alde batetik karabana batean parte hartu genuen, komite internazionalistarekin, eta beste alde batetik organizazio indigena batekin egon ginen osasun kapazitazioak egiten.
Bueno, karabanan, esan bezala, komite internazionalistakekin eta reder organizazioekin egon ginen, eta Kolonbian 5 departamentutan egon ginen, nun departamentu hauetan gatazka politiko, sozial eta armatua oso fuerte dagoen. Gu mediku bezala, beste osasunean aritzen ziren beste pertsona batzuekin batera, alde batetik osasun egoera jaso genuen, determinante sozioekonomikoak batez ere, eta gero osasun brigadaren batein genuen, eta baita karabanako medikoak izan ginen. Bueno, hauek holan argazki batzuk ikustearren, holan ibili ginela. Gero hau bertako herri mugimendu desberdinekin elkarlanean eta bilduta. Eta hemen argazki batzuk galderak egiten bertako jendeari eta baita osasun brigadetan badago hemen adiez Brasilgo bat MST-koa, gero Kolombiako Kongreso de los Puebloseko emakume bat, Honduraseko beste bat ere, eta horri bili ginen. Ondorio nagusi bezala, bi izan ziren, atera zirenak karabanatik, alde batetik, estatuaren berme falta historikoa abandono handia dago, eta beste alde batetik, paramilitarismoaren gorakada nabarmena, eta zelan, bi gauza hauek guztiz implikatuta dauden, edo guztiz eragiten duten osasunean, osasunerako sarbidea ez dagoelako, leku askotan, elikagaien eskazia ere oso handia da komunidade eta territorio askotan, aire bidezko fumigazioak egon zirelako eta horrek azkenean ibaiak eta nekazal eremuak kutsatu duelako eta ezin dute hortaz bizi. Eta beste alde batetik ere mina antipersona asko daudelako mendietan eta horrek egiten duena da ezin dutela izatu, Gero askotan ez da gurredan garririk, etxe bizitza azpiegiturak oso desegokiak dira, ez daukate komunik, argirik ere ez, lan esplotazioa oso handia da, adibidez mina eremuan, eta guzti honek azkenean gaixotzen ditu, Guztiz prebenigarriak diren gaixotasunak. Eta honen barruan, apur bat nahi genuen hitz egin paramilitarismoaren inguruan, paramilitarismoa Kolonbian, orokorrean, paramilitarismoan 3 elementu ditu, alde batetik, gerra hotzaren garaian, borroka kontra insurgentziaren kontrako borroka bezala, estatu batuak segurtasun nazionalaren doktrinak bultzatuta, zibilak armatu zituen, eta erakutsi zien baita, zelan egin borroka, insurgentziaren kontrako borroka, beti ere politikarien eta enpresarien aliantzarekin batera. Eta, paramilitarismoa azkenean eredu neoliberal estraktibistaren tresna funtseskoa da eta egiten duena da lurralde kontrola sendotu, bai narkotrafikorako, bai transnazionalak euren etekinak ateratzen jarraitzeko, bai mehatzaritza ilegalean ere hori posible izatea eragiten dau, Eta, hemen argazki bat, Kolonbian talde paramilitarrak zuzenean laguntzeagatik implikatuta edo kondenatuta dauden, enpresa batzuk dira hauek, Adibidez, Txikita Brands, nahiko entzuna izan duela urte batzuk, ikusi dalako paramilitarismoa finantzatu duela urte askoz, eta da estatu batuetako multinazional oso garrantzitsu bat, Eta, bera bezala, Postbon, Ecopetrol eta barrak, Gure kasuan, guk Nestle ikusi genuen, eta Nestleko sindikatuak esaten zigun, zelan jasarpen oso handia jasaten zuten, eta erailketak ere sufritu zituzten, Nestle paramilitarismoarekin elkartuz, Eta, hemen, esan ditugun enpresa hauek zelan eragiten duten paramilitarismoan, apur bat zehatzago, ez garela sartuko orain. Eta, gero ere garrantzitsua, paramilitarismoa apur bat berramartzen ari dela, alde batetik errekonozimendu politikoa bilatzen dutela, gobernuarekin adidez negozioetan edo bake akordioetan sartuz, gero baita ere, herri lanak egite dituzte, horrela gizartearen babesa eta legitimizatea lortzeko eta gizarte erakundeak ere sortzen dituzte. Eta eurek territorioan dauden ekintza komunaleko batzarretan ere sartu egiten dira, Hala ere, naiz eta guzti hau egin, paramilitarismoak bere horretan jarraitzen du, eta egunerokotasunean,
ikusten dugu zelan erailketak eta lider sozialen jasarpena oso handia dan. Hau duela eskerreko irudi hau, gizon hau, da lider sozial agrominero bat, duela 2 aste inguru hil zutena, paramilitarrek hil zutena Antiokian, ez? Eta 3 hilabete hauetan 40 lider sozial hil dituzte jada Kolonbian. Gero kontrol soziala eta territoriala oso handia da, ez? Hau dira AGZ da orain paramilitar talde bat oso potente da bilena Kolonbia guztia kontrolatzen, ez? Eta, hemen militarrak ere, hor borobilduta dagoena Gorriz da base militar bat, azkenan dagoena komunidadetik edo territoriotik oso hurbil eta ez du distantzia legeak ere errespetatzen, ez? Hau da, estatuaren utzikeriaren adibide bat, eskerrean ikusten da, hau dana da karabanako argazkiak, ez dut esan, baina denak dira karabanako argazkiak, eskerrekoa da, konsulta mediko bat guztiz abandonatuta eta eskuman zelan ari diren hezkuntza eta osasuna eskatzen, ez? Eta, komunitateen isolamendua da, inkreible egia esan, komunitate batzuetara heltzeko, pilo bat ordu egin behar izan genituen 4x4etan, infrastruktura guztiz txarrean, edo, adibidez, Txokoko eremuan, 9 ordu txalupa batean ibaian zehar, ez? Eta, emakumeak ere azkenean indarkeria handia jasaten dute, azkenean lurraldearen defendatzaileak dira eta baita komunitatearen biziraupenerako ezinbesteko pertsonak, ez? Eta orduan, azkenean, badira arma de guerra bat, ez? Eta, gero etxeratze aginduak daude, konfinamentoak, beldur ikaragarria, egia esan ikaragarria, eta gero komunitateetako adingabeak askotan bez daukate beste inongo alternatibarik, ez? Paramilitarismoan erortzea baino, ez? Baina, dana ez da initsusia, badaude erresistentzia modu pila bat eta zoragarriak, hemen adibidez emakumeak elkarrekin, elkarlanean, ez? Guzti honen kontrako borrokan. Eta hemen ere, topatu ditugu argazki hauek ez, balde batetik, hemen ezkerrean, badira nekazari batzuk, lurra errekuperatu, Smurfy Kappa dela enpresa irlandez baten, lurrak errekuperatzen adibidez, edo goian, hemen eskuman, ez ezkerrean, hor, guardiaren, nahi genuen kontatu apura, guardiaren papela, bai nekazariek, bai afroek eta bai indigenek, badaukate guardien papela, eta guardiak dira, lurraldearen defendatzaileak, ez? Eta, kurioso iruditu zitzaigun, eta, badituzte euren erresistentzia moduak oso egia esan zoragarriak direnak. Eta beste alde batetik, egon ginen, Kongreso Regional Indigena del Kaukan, bada organizazio bat ditzen dana CRIC, ez? Kauka dago Kolonbiaren hegoaldean, eta hau ere leku oso estrategikoa da, azkenean, merkantzia ilegala eta legala dana, pasatzen delako estatu batuetara zuzenean itsasotik, ez? Eta hemen ere, paramilitarren kontrola oso altua da. Gaur egun hemen disidencias de las FARC deitzen diren hauek oso sartuta daude, eta ez daukate, oso gai konplejoa da, baina gehienek ez daukate lehengo FARCen estrategia politikoa, ez da printzipio horiek, ez guztiz bestelakoak dira, eta euren joera da, azken finean, paramilitarra. Eta, gero ere leku honetan, industria guztia dago, koka kultibo pila bat daude, marihuana kultiboak, ere kultibo amapoladun kultibo pila bat daude, eta gero ere, kokaren prozesu guztia egiteko sukaldeak ere daude. Orduan, gabaz, da, pasada bat, amatatzen da, eta dana dago iluminatuta izango alitzen bezala herriak, ez? Ezan, berendan da, basada bat, eta CRIC 1971an sortu zan, ez, organizazio indigena hau, eta, euren helburuak azkenean, Kaukako herri indigenen eskubideak eta bizi proiektuak berreraiki eta indartzea dira, gero baitaren eskubide ekonomiko, konstituzionalak, sozialak eta abar aldarrikatu eta garatzea, eta baita ere hauek autonomia prozesua indartzea aldarrikatzen dute, ez? Bai ekonomian, bai osasunean, bai hezkuntzan eta abar. Eta azkenean
biziaren eta lurraldearen defendatzaileak diren aldetik, euren kontrako jasarpena oso handia da, egon ginenean justo hil berri zuten adiez guardia indigena bat, eta, bueno, justo Kauka departamentua bada lider sozial gehien hiltzen dituzten departamentua Kolombia barruan. Bueno, horren barruan, krikek, euren printzipioetako batean, bada lurraren errekuperaketa, azkenean oso bazterduta gelditu zirelako indigenak inbasioaren ostean, mendietan, eta ja ez zituzten lursaiak landatu alizateko, ze danak zeuden okupatuta terrateniente engatik, ez? Eta orduan, 2014an, batzuk jeitzi egin ziren, eta lursail pila bat errekuperatu zituzten, eta eurekin ere egon ginen, ez? Kriston jasarpena jasan zuten, eraiak egon ziren, eta, bueno, judizializatuak ere. Eta, bueno, eurekin egon ginen osasun kapazitazioak egiten, guardia indigenekin alde batetik, eta baita osasun promotoreekin ere bai. Bueno, eta azkenik, gure azken elkarlana, Kuban izan zen. Bueno, aspalditik Kubaren kontrako, propaganda edo, oso handia da, ez? Orduan, modu laburrean, nik uste dut ez dela ez da esan behar, baina, jake aurkezpen hain dugun, ez da? Kuban iraultza gaien duzen, 1949an, eta hortik eta berehala, ikusita, estatu batuek ikusita, eurek nahi zuten erregimena ja ez egoela Kuban, ez? Orduan santzio bilateralak ezarri zituzten, migrazio politika aldatu zuten, presioa egiteko neurria bezala, gobernuari eta bar, ez? Gauzako lan mantendu ziren, gora berekin, baina esan dezakegu hurrengo aldaketa importanteena, Sobietar Batasunaren gainbera izan zela, ez? Horrekin Kubak zeukan babes internazionala pilo bat gutxitu zen, txikitu zen, eta proiektu sozialistak berak ere turismorantza biratu behar izan zuen. Munduan indar korrelazioa indezorekatuta geratu eta gero, estatu batuen hegemoniaren pean, ez da, dagoeneko ja ausartu ziren santzioak inkluso internazionalizatzera, ez? Hirugarren enpresak, hirugarren herrialdeak, ez direnak kubatarrak, hoiei ere santzioak jartzera, ez? Eta horrek azkenean zer egin zuen, pilo bat zaildu Kuban edo Kubak nahiko lukeen komertzioa, finantziazioa eta bar. Holan, modu laburrean esan da, gauzak holan joan dira, eta, egon zen, itxaropena piztu zen garai labur bat, ez? Obama zegoenean estatu batuetan eta Raúl Castro Kuban, hor harremanak berrezarri ziren, santzio batzuk arindu ziren, beti ere sektore pribatura begira, inoiz ez estatuarekiko santzioak ez ziren arindu, eta hori estatu batuen aldetik, ez? Esan nahi dut, santzioiek arindu zituela, ez? Eta kontran ere, 2016an Kubako alderdi komunistaren 7. kongresuan ere, beste neurri batzuk ere onartu ziren, merkatuaren irekieranzko joera bat edo irudikatzen zutenak, ez? Etxe bizitzen salerosketa onartu zen, MIPYME da minima, pequeña y mediana enpresa hoiei sarbidea eman zitzaien merkatu majoristetara, bere egunean bakarrik estatuak alzuena eta eurek estatuaren bitartez euren produktuak jaso, ez? Eta horreman zen, esaten zaio el deshielo cubano edo lako zeo zer, ez? Baina, azkenean oso tarte laburra izan zen. Handik gutxira ja Trumpen lehen agintaldia etorri zen,
administrazio horrek aurreko santzioak eta beste berri batzuk onartu zituen, gerora gainera mundu osoan COVID pandemia egon zen, horrek ekarri zituen arazo guztiekin, eta gaur egun ikustea besterik ez dago zelako dupla daukagun hor Amerika, Estatu Batuetako gobernuan. Bueno, honekin guztiarekin, gauza asko esan daitezke, gauza askotan sakondu, baina, guk aipatu nahiko genuke, azkenean gure begiekin ere ikusi izan duguna, eta da azkenean sektore pribatuak geroz eta garrantzi handiagoa daukala, eta hori eragiten ari dena da apurka Kuban ainageriak ziren klaseak edo klasen arteko ezberdintasuna areagotzen joatea, ez? Horrek ere migratzera, ez? Bultzatzen ditu edo bertako jendea, ez? Krisi migratorio bat badago, ez? Kuban izan ere ikusten delako, ez? Kuban bizidan familia bat kanpoan baldin badauka zenideren bat eta zenide horrek bidali albadie hainbat diru, ez? Horrek markatu dezakela apur bat diferentzia Kuban bertan, ez? Edo askotan migratzea hainbat diru posible badu aurreztea eta gero bueltatzerakoan nahi izaten dute agian sektore pribatuan nolait ea posible duten mipime bat sortu eta bar hori dela askotan ikusigun mentalidadea, ez? Bueno, hori Kubaren egoera orokorraz eta guk zer egin genuen. Osasunarekin lotuta eserrez egia esan. Egin genuena izan zen, Binalesen dagoen proiektu batean egon, Bentan Albaien deitzen dena. Naiz eta Euskal Herriarekin betianiko solotuta egon izan den, proiektu 2013tik dago. Ez dago Euskal Herrian bertan erakunde bat, nolabait brigada hau koordinatzen duena, eta horregatik Alemaniako interbrigada zaien bitartez egin genuen. Bueno, proiektu honen helburua Kubako, benetazko kultura sustatzea da, nolabait aurre egiteko 80. hamarkadan turistifikazioak ekarri zuenaren kontra egiteko nolabait. Gerora ere, ja dena eraikita egongo denean, albergea osatuta eta hori dena, hausnarketa eta truke politikurako espazio bat izatea ere nahi du, eta Binales herrianez apur bat aldenduta, daukate terreno bat nun agroekologia landu nahi den. Dena den, brigada hontaz aparte ere, apur bat jarri nahi izan dugu zeintzuk diren beste brigada ofizial batzuk, Euskal Herri mailan Euskadi Kuba antolakundeak koordinatzen dituena, orduan hor utzi dugu baten batek interesa badauka linka, ez? Bertan dagoelako brigaden agenda eta bar, eta gerora ere, brigadaz aparte ere, esatea badagoela elkarlanean Kubarekin elkarlan kanpaina batzuk ere badaudela, eta orain momentuan adibidez, taupada markagailuak Kubara bidaltzeko elkarlan kanpaina bat dago, eta bertan irudian ikusten da zelan egin edo zein doaintza edo danalakoa, bai. Ezin ditugu ahaztu, oraindik ere badaudela, ez gutxi batzuk badira ere, Euskal Errefuxiatuak, Euskal Herritik kanpo, ez? Eurekin egon ginen bai Mexikon eta Kuban, ezin direnak Euskal Herrira itzuli. Eta bukatzeko, ondorio orokor bezala, esatea, azkenean, imperialismoak bere horretan jarraitzen duela, eta estrategia desberdinak dituela, ez? Jagian ez dela gerra militar horren argi bat askotan, ere bada batzutan, ez? Baina, dela azkenean, gerra ekonomikoa, kulturala, ez? Politikoa, judiziala, ez? Eta, hori argi eta garbi ikusten da, ez? Gero, bigarrenez ere, oso garrantzitsua dela erresistentzia lokal eta internazionalista, eta horrek eskatzen duela antolatu behar garela. Eta komunidadeetan oso argi ikusten da, antolatutako komunidadeak
askoz hobeto bizi direla, eta askoz ere duintasun gehiagorekin, antolatuta ez daudenak baino, ez? Eta, bueno, osasungintzari apur bat, holan osasunean zentratuz apur bat, garrantzitsua ikusten dugula ere, osasun langileak behar dugula kontzientzizatu eta antolatu, ez? Azkenean, kontzientzia, osasuna eta kontzientzia antolakuntza gabe, azkenean individualismoan jausten garela, ez? Eta osasuna eta antolakuntza, baina kontzientzia gabe, burokrazia batean, ez? Hau da, Osakidetza dena gaur egun, ez? Antolatuta dago, osasunean, baina pura burokrazia. Orduan, bueno, guk bai osasuna edo osasuna eskatzailea horrela, deskribatzen dugu, guretzako osasuna da zapaltzen gaituzten gaixotasunetatik, eta gaixotzen gaituzten zapalkuntzetatik askatzeko tresna. Eta, bueno, listo, eskerrik asko! Bueno, ez dakit galderarik daukazuen, edo zer nahi da zuen komentatu, edo ez dakit. Bueno, eta mila esker zuen ez teoriagatik, esperientziagatik eta sentimenduagatik, konpartitzeagatik behintzat duen gurekin. Oso polita da. Nik duela dara bat, urtetito bat kooperazio egiten, filosofia internazionalarekin, da jeke batzuekin bai, eta ez da erraza, baina oso polita da. Beti nire ideologiarekin jo naiz, modu batez edo bestea, eta hori are gehiago da, zait gehiagoa da. Miraneko bidaian, izan zen Ekuadorrera, askapenarekin, indigenan matxinada batenatik. Eta, bueno, bertako egoera latza politeati berean, baina nire lehenengo bidaia izan zen, eta konturatu nintzen agian, nire ideia, nire ideologia oso teorikoa zala eta oso idealista zala, bai. Orduan handik aurrera jarraitu du, egiten, gauza batzuk, beti eraman dut nire ideologia, baina gero etortzen mentatzen naizenean, oso ondo, baina frustrazio batekin ero. Bertako egoeragatik, bertako jarreragatik bai, niri buruan hemen dagoen jarreragatik bai, baina horrez gai, baina nire frustrazioari aurre diotu eta abetzen dut. Eta gero, jendeak akideak hurbiltzen direnean, nire gana askotan, gauza batzuk egiteko, eta beti esaten diet, frustrazio hori kudeatu behar dutela. Hor da golako. Ordu, nire galdera. Zuen frustrazioak zein izan dira? Nola kudeatzen dituzuen? Bertako frustrazioak. Orain. Orain edo bai. Orain edo etorkizunerako bai. Bere kasuan, kostatu zait horregatik. Bai. Bueno, gu duela bilabete itzuli gara. Bai. Eta gaude oraindik prozesuan. Duela bilabete. Eta orduan, hor gaude ez, bai frustratuta, bai frustrazioa badago. Horregatik, baina, jarraitu behar dugu, baina hori kudeatu behar dugu, bai. Bai. Azkenean nik uste barkatu. Azkenean nik uste hori, helburua potenteagoa delako, ez? Azkenean, bai, osea, zozer handiago baten parte izan algarelako, ez? Osea, zozer kolektiboa, ez? Egia da, bueno, horrekin batera ere, esan eut, askotan ere militantzia esparruetan eta edo, bueno, lako brigadetan eta ere importantea dela nik uste alde emozionala ere apur bat noaite zabaltzea edo hortarako espazioa eta denbora bat ematea. Nik uste askotan ez diogula ematen, eta askotan modu individual batean kudeatu behar izaten dugula, ez? Eta gero askotan, hori zabaltzerakoan edo, konturatzen gara zelan, denok antzerako gauzak bizitzen ditugun, ez?
Orduan nik uste bi gauza horiek. Baina, bueno, aldi berean, itzuli gara oso motibatuta gauzak egiteko, bai, motibatuta, eta, bueno, Euskal Herrian zorionez badago nahiko herri mugimendu, ez? Zorionez, eta, bueno, konparatuta agian Austria batekin edo Alemania batekin edo, bueno. Batzuk darmagu ja tumora dezente. Claro. Eta hemen Euskal Herrian ikusten dugu nola gauzak barkatzen ari direin. Eta ez da mejor, precisamente. Horregatik esaten nuen bertako harago frustrazioak eta hemengoak zailagoa da, baina, bueno, nietzat intzat hori erronka bat da mantentzeko. Bai. Bada. Bai. Galderatxo bat nahi dut. Ezkideko duzuen zer dan osasuna, ni hemengo osasunaren plataformak idea naiz, igual nago sensibilietatuta. Ondo dago, baina ni uste dut burua azken zuen ezkideko duzuna gurea hori da, ez? Baina zuen lana hor, egunetik egunera, claro, hori da burua, una zorpaitxan ez dena, baina egunetik egunera ibilizareten leku horietan, jendearekin, las vacunas, la fiebre, la no sé qué, nola, zendagi aldetik esaten dut, gauz bat helburua, zein dan gure helburua, zein da osasuna, zein da ez dakit, baina bitartean, nola, zer egiten zenuen hor? Bueno, baina adibidez, Mexikon dira komunidade organizatuak, dira ja komunidade batzuk nun kontzientzia politikoa daukaten, kontzientzia antikapitalista bat, orduan ja da sistemaren kanpoko organizazio bat da, ez? Eta euren osasuna ere ez da hegemonikoa, ez da sistemaren barruko osasun bat. Orduan da beste, oso desberdina da. Ez da hemen osakidetza batean lan egitea bezala, ez? Azkenean da beste osasun alternatibo bat guztiz desberdina ez, antikapitalista dana, orduan, sukar baten aurrean olan modu akutuan, sukarra tratatzen zen, lehenengo, eurek badituzte euren kuranderoak, eta eurek lehenengo euren osasuna daukate, eta hori da lehenengo erabiltzen duten tresna, ez? Jatorrizko herri gehienetan holan izaten da bintzat, eta Mexikon ere, azteko hori guztia errespetatzen da, eta hori eurek egiten da, eta gero ja bestela, batzutan, medida fisiko eta aparte, paracetamol bat hartu dezakete, ez? Baina bai uste dugu hemen oso medikalizatuta gaudela bereziki, ez? Orduan, eta ez du, dinot, guk medikuntza zientifikoa egiten dugu, baina bai uste dut, izan bargela, oso kritikoak. Eta atzutan pentsatzen dugu gure medikuntza dela oberena, eta azten zaigu azkenean industria bat dagoela horren atzean, ez? Eta aukala kapital finanziero oso handia. Eta euren menpe gaudela, ez? Orduan, nik dinot apurat oreka hori, ez? Lortzea dela helburua, ez? Eta, askotan nik uste dut osakidetzan hori astu egiten zaigula. Orduan, bai, noski erabiltzen ditugula ere farmakoak, ez? Eta zapatistek erabiltzen dituzte farmakoak, eta dituzte antibiotikoak, eta txertoak. Bai, hori guztia badaukate, ez? Baina beti kontzientzia kritiko batetik eta oso tentuz, ez? Eta ja beste leku batean zailkatzen dira, ez? Zakit, bai. A ver. Sí, el comunidad horietan, kultura horretan, osasuna, teoria, beraien praktika. Hortikan gurea, Euskal Herria, zerbaterako, eta keretamoen gure osakidetza dago epena. Baina, hortik zer ekarrik laike orduntza, zer sortu laike hemen. Eta eredu hortatik, zer aportazio guni. A ber, guk egin bezakeen aportazioa da, bialdu da 1000 gauza medizina. Beste gauza filika, medikoak, eta hola. Baina, handikan guk zer ekarri dezake, informazioa, ez da gutxi, Baina, aparte, zan nahi dut, eredu txikiak edo, ez dakit, han egiten dira, zango bat duke, ez dakit, ungüentos, eta hango
merkataritza beraiena suspertzeko eta ona zerbait ekarri laike. Vale. Edo zeuden eta jatzen, las herbonisterías salten dute olako gozak. Jo, Hombre, bai, osea, nik uste, bueno, osea, hemen lortu diren gauzak zientziarekin ere, oso potenteak direla, ez? Baina, esan nahi dut, hain gauza, horren beharra duen hain gauza larri bat ez badugu, ez? Nik uste ere badagoela ikustea belaunaldi transmititu edo galdu diren ezagutza horiek ea posible den, ez? Berriro lortzea edo, ez? Hori beti ere ez denean zer larria, ez? Esan nahi dut, azkenean guk hori praktikatzen dugu, esan dut, Mirenek esan bezala guk medikuntza zientifikoa egiten dugu, baina hor konturatu gara zelan edo zertarako erabiltzen dugun, eta haian gauza harinetarako, haian aukera badagoen, hori beste medikuntza mota bat edo horren inguruan bintzat bilaketa bat egin eta ea oraindik zer dagoen, zer mantentzen den, ez? Nik uste, adibidez, Euskal Herrian sendabelarrak egon badaude, ez? Baina gaur egun medikuok ez daukagu ideiarik, ez? Hoien inguruan, ez? Horregatik nik uste klabea dela uztartze horretan, ez? Osea, ez izatea ez taliban bat gauza batena, ez taliban bat bestearena, ez? Baizik eta uztartze horretan, ez? Gauza larriekin, desde luego, ni nintzak ibiliko probatzen, baina agian gauza harinekin aukera bati, badago irekitzen. Niretzako hori baino, nik uste eta zapatistak erakutsi digutena da, dela ezinbestekoa kontzientizazio bat eta antolakuntza bat benetan nahi badugu osasuntzu egon. Argi dago, sistema honek ez gaituela osasuntzu egiten, eta inori, Euskal Herrian ez da Mexikon. Orduan, azkenean, niretzako modu orokor batean, da eurek jaude organizatuta borrokan sistema kapitalista honen kontra. Egunero 24 orduz horrela bizi dira. Egunero 24 orduz. Orduan, guk hemen gure osakidetzan zeiten dugu. Diagnostiko, tratamiento, baina gaixotasun askoren jatorria da sozioekonomikoa. Bai obesidad, pila bat daude, gure egunerokotasunean pila bat ikusten ditugu horrela, ez? Horan inbarko genituena zan, antolatu benetan hori guztia aldatzeko, ez? Bakoitza bera osoan. Hori azteko, bakoitza bera osoan gauden lekuan antolatu horren kontra egiteko, ez? Eta hori iraultzea lortzen badugu, aukiko dugu osasungintza hobeago bat. Noski, hori nivel makro, eta gero osasunaren mailan nik uste dut hori, ez? Beti kontuan hartu, medikamentu bat hartzen dugunean, zer dagoen atzean. Arrezkoa dela batzuetan, por supuesto. Baina, igual sendabelarren garrantzia handitu, ez? Eta proba kontzientzia hartu, zer dagoen horren atzean. Zen ikustut askotan ez dagoela. Galderatxoa, kumari buruz oso ondo esan dizutena egoera. Aldakorra, eta dimena, eta betiko presioak, keragabeteak, kubaren aurka. Baina ez dezute aipatu nire ustez hango osasun eta hango sistema zer. Ez dugu askorik ezagutu. Zer, karo, ez kubaren osasun medikuntza eta modelo mundiala da. Oso diferentea da beste bi kauka eta txakostorko egoera. Bai. Kubarena medikuntza precisamente azio artean internacionalmente da la hostia. Nik uste arrazoi duzula, agian falta izan zaigula zeo zer jartzea. Egia da ez dugula jarri, azkenean esperientzia hontan ez dugulako. Ez dugu aukera askorik. Bertan egon ginen 3 hilabete horren inguruan hitzein genuen bertako jendearekin, eta, azkenean esan digutena islatu dezakegu, ez? Baina agian ez genukan fidaga ez dakit zelan esan. Osea,
ez dugu guk geuk ikusi edo bizi, nik uste jarri ditugun gauza gehiena, guk bizi edo ikusitakoak izan direla, nolabait. Eta precisamente hori ez du ikusi. Baina, bueno, orain ja, fuera de cámara edo ez da esan ez, esan dezakegu, ez? Zer esaten dute, bueno, eta bai ikusi izan dugu, zelan oraindik kanpoko jende asko, ara medikuntza ikastera doazen. Osea, oraindik hori mantentzen da, egia da bere garaian ez, Hego Amerikatik jende gehiago zijoala, orain nahian ez hainbeste Hego Amerikako herrietatik, haian gehiago Kolombiatik dituztelako akordio batzuk, Palestinarekin, Iranekin. Eta gehiago ez, Afrikatik, eta Asiatik ere. Ekialde hurbiletik, ez? Hortik, eta nik uste oraindik fama hori badaukala, eta zerbaiteatik izango dela. Zer esaten da ere bai, formakuntza eta jakinduria hori badagoela, baina gaur egun arazo larria dagoela, insumoekin, ez? Azkenean, arazo ekonomikoa alor guztietan igertzen dela, ez? Eta, gero ere, bertako medikuak, lan internazionalista pila bat egin da bela, ez? Egon dira Mexiko, Venezuelan, Saharan, Argelian, azken munduko leku pila batetan, ez? Eta hori, oso importantea, ez? Han ere esaten zuten, ez? Osea, leku, brigada internazionalistekin, edo misioak, ez? Misiones médicas. Misioekin, ez? Normalean, beti, azkena geratzen zena, eta azkena joaten zena leku batetik beti zela medikuku batarra, ez? Osea, medikuku batarra ja baldin bazi joan, ja zela el akabose, ja, zona hortan, ez? Bai. Hori ere esan zen. Bai, eta medikuntza hor oso nahi izan behar da, eta doakoa, orain insumoak falta dira eta hori, ez? Baina, bere garaian, eta doainik, eta, nik uste dut, eta eskuntza bai, eta, esan miresgarria, ez? Ze herrialde topatzen duzun, adibidez, ez, Latinoamerikarekin alderatuz, Kuba azkenean kolonia bat izan da urte askoz, duela nahiko gutxira arte, ez, eta horlako galderaketa bat egin da, ia ze beste herrialde topatzen duzun daukan ziurtasunarekin, eta hezkuntzarako sarbidea, eta medikuntzarako, eta hori egia da. Zazer gehiago? Zuk? Bai. Anillo, a ber. Amua da, bi mediku hiru tokitan egontakoak. Ikusi duan azalpena batek, ze ezberdintasun egongo zen bi deltxero munduan. Bibi? Bi deltxero izan bazinate, bi mediku izan behar. Anillo, zelako galdera. Ruben Amable izan da. Ez zuen nire patu begantza. Eta... Ezakitzen erantzun. Kuban, desde luego, Orban. dugun elkarlanean, desde luego ez berdintasunik ez. Ez, Kuban ez. Igiltzeruk... Zane, begirentxero edo okina, zane. Ja, bai. Bueno, a ver, hor... Agua, bi medikuen esperientzia, Kolombian, Mexiko, Bai. Beste ofizieko bazinate. Jode, seguro, bardina, ez? Nik uste dut. Osasunetik beharrean, beste arlo batetik, ez? Kasu askotan erabilgarriagoa. Nik uste guri kasu askotan faltatzen zitzaigula, trebezia bat, behar batzuetarako, ez? Azkenean, kritika bat ere sortu daiteke hortik, ez? Gaur egun zelan, lanaren banaketa, alor ezberditan banatuta dago, ez? Gaur egun lanaren banaketa modu internazional batean banatuta dago, ez? Emakume gizon ere lana zelan dagoen banatuta, eta sozialki ere lan intelektual eta lan manual edo fisiko ere, ezberdin ikusita dago, ez? Eta nik uste oso galdera interesgarria dela horren inguruan ere hausnartzeko, ez? Azken finean, eta guk geuk ikusi dugu askotan, guk berez medikuntza lan intelektualeago bat omen da, ez? Baina gerora kasu askotan trebezia falta handia genukan egoera askori aurre egiteko, ez?
Bueno, baina hala ere, adibidez, komunitate zapatista batean askoz ere gehiago behar da igeltzero bat, soziologo bat baino, edo ez dakizela entzan, a ber, edo justo, bueno, osasuna, bai, osasuna hezkuntza, baina eraikuntzako edo zer aspektutan edo nekazari bat, ez? Hemengo nekazari bat ere, fenomeno. Orduan bai. Osea, oso ondo etorko zala. Bezala, ego bigarren txikia. A ber. Juanillo, a ber, Esan dezunean, jendea antikapitalista dela, txepas, esan dezula. Bueno, zapatistak dira. Zapatistak. Zapatista, baina antikapitalista bezala esan dezula. Bai, dira. Zer dira izango akapitalista, zer kapitalismo zaila egatu. Osea, dia... Ez, aldu da. Zara egite galdera da, Da galdera. Ez. Osea, antikapitalista esateko ezagutzen gane kapitalismoa. Bai, ez. Ez du ezagutu kapitalismoa eta da autonomoa. Ja, ulertzen dut, bale. Ja. Antizateko esan behar zu jakitut zer den. Bai, ez, justo... Bueno, gu egon garen territorio guztietan, bai Txiapasen eta baita Kolonbian ere, bai, ezagutzen dabe oso ondo, bueno, zein dan dakarren zapalkuntza, ez? Eta zapatistek, bueno, fenomeno. Bai, bete-betean. Ezagutu, jasan, hori, neot esan ezagutu, bizi da bela zapalkuntza, hori. Desplazatuak izan dira, paramilitarismoagatik eraiak, desplazamiento forzado, Coca-Cola enpresa dago gaur egun sartuta Txiapaseko ur pila lapurtzen dauena, eta gero Coca-Colaren publizitate egiten dau, eta daude danak diabetesaz goraino. Hori ez dugu aipatu, baina Coca-Cola Txiapasen... Coca-Colaren frigoak, osea, zeuden, benetan, osea, agian, errepidea iaia heltzen esan komunitate batean, baina hor... Coca-Cola zegoen. Coca-Colako frigo bat zegoen. Bai. Da alucinante. Osea, nahi denerako badago, baina gauza da nahi izatea, osea... Bai, jo. Bai, pasada bat. Eta gero eurek ez daukate urredan garririk, baina Coca-Cola hor dago ur guztia lapurtzen. Eta gero... Freskagarriak iteko urpilo bat, berda? Eta eurek askotan edaten dabe Coca-Cola. Bai. Eta askotan merkeago irtetzen jake Coca-Cola ura baino, ur botella baino. Da, orduan, bai, ezagutzen dabe oso ondo. Zoritzarrez. Zautzea, eda betetik itxarra. Ja. Bueno, ¿va a ser listo? Bueno, mila esker etortzeagatik.